Lotxak baztertu, otzikarak jarraitu. Lotxak baztertu, otzikarak jarraitu. Baina Miraria, ez da Miraria, Mirarik disko ateratzea, ez da? Ez dut uste. Mirari taldearen lehenbiziko diskoa, hemen Urko, Iker, Betxi Azkuru, Bagaldakoa, eta Miraria ez dago Miraririk, eta mundu berririk ez dakit dagoen ere, eta baldin badago, naiz eta taldeak bereien hitzetan, mundu berri horren, Durrutik esaten zuen mundu berri horren atzetik dabil, ez da mundu berri bat dugu bihotzean, ez dakit zen mundu berri, gero bereik esplikatuko dute zer dagoen hor, baina Miraria ez dena da Mirarik jarriko duela jende asko dantzan, jende asko alaituko du zuzenekoetan, eta zuzeneko horiek dira batez ere, lehen bereiek zetozen tokitik etorrita, erabat berbena, plazatalde, txaranga, horrek harritu ninduen, ez da, musikariak, baten ere zan, hau ezer, mertzenaria dira, eta ez, plazatalde batek jotzen duenean, egin behar ditu gaupasa, eta gaupasa bat egitea, oso latza da, eta hortik talde bat eratzea, bikaina da. Eta taldeak, pixkat ondo jorratuta ditu bizitzak zer ematen duen eta zer dagoen. Mirari taldearen mundu berri diskoak, musikaldetik lehen aipatu dut hitz bat eta jaia eta bigarren hitza zen jendea postea. Nik uste dut musika egiten duten musikak, pop itxurakoa, popa rockarekin nahastuta, garai batean esango litzaioke ere bai musika honi trompeteroa, zu trombonista zera ez da? Trompetista. Trompeteroa. Bueno, baina horiek hitz despektiboak izan daitezke, baldin eta norberak jartzen duenean, jotzen duenean, holako gauzak egiten dituenean, nahi duena da erabat aurrean daukan pertsona, aurrean daukan jendea, jendeak ondo pasatu behar du. Eta jendea ez badauka motiborik kontzertuetan ondo pasatzeko, eta jendeak ez badauka pixkatek beti serio eta baldin badago, horrek ez du esan nahi gauza handirik. Mirari taldearen musikak, popa eta rocka batzen badu, da alaitasun hori eskaintzeko. Entzun nuenean, halako batean, zan nuen, talde honek lehenbiziko kantua eta lehenbiziko segunduan, eta zerbait oso familiarra egiten zait, ezta? Eta gero Urkorekin hitz egiten, komentatu zen guk gure eragin handiak ditugu, eta eragin horien artean, Euskal Herriko talderik ospetsuenetarikoa egon daiteke oraintxe bertan, ezta? Eta da ETS, horrela da. Eta badauka eragin handiak ditu taldeak, ze taldek ez dauka gaur egun eraginik. Nor esan dezake ur horretatik ez dola edan, edo Atlantikoan nor ez da bainatu, ezta? Edo Mediterranean nor ez da bainatu, edo filosofo batek esango zuen bezala,
inor ezin da bainatu ibai berean. Ibaiak beti izen bera du, baina urak desberdina dira, ez? Ura beti da desberdina. Orduan, filosofo greziar horrek esaten zuena da, dana mugimenduan doa, eta taldeak izugarrizko mugimendua izango du. Disko atera ondoren, nahiz eta gaur hemen, ez egon prentzaurreko honetan jende askorik eta nik uste dut ikusita zer nolako backgrounda daukan taldeak, zer jorratu duten orain arte, zer musika egiten duten, nik uste dut Euskal Herrian, ez bakarrik Nafarroan, Euskal Herrian, izugarrizko oihartzuna izango duen talde bat dela. Eta hori miraria izan daiteke, ez dut uste. Pixkat ondo pentsatuta zer dagoen, horregatik fitxatu du Bagabigak, ezta? Jakiteko Bagabigaren nortasunetako bat hori da, festak alaitzea, festetako jai batzordetako jendea erakartzea eta aurkeztea alik eta talde itxurosoenak, eta horietako bat izango da Mirari. Eta nik uste dut lehenbiziko diskoa naiz eta lehendik etorriko ziren kantu hauek bereiek musikariak izan da. Bigarren disko horren itxaropena jendean piztuko dela, batez ere jendeak ikusten dituenean zuzenekoetan klik batek egingo du eta honen jarriko dira, ez ofen baizik eta honen jarriko ditu taldeak, eta horretarako bereiek aurkeztuko digute ere bai zer esan nahi duten diskoarekin, zer den musika, zer dagoen hor. Bai, eskerrik asko, Ritxi, eta eskerrik asko tortzagatik. Bueno, bai, mundu berria, Mirari taldea eta mundu berria lehen disko hau, proiektu hau hasi zen oain dela urte bat, gutxi gora bera, 2023ko abenduan, zinen pixkat izketan, eta nik banituen, nik beti egin izan ditut nire abestiak, eta konposatzen ibili naiz, eta banituen ideia batzuk, eta letra batzuk, eta nire abesti batzuk, eta zerbait egin nahi nuen, hoiekin, baina zerbait handiagoa, proiektu desberdina, eta, pixka bat ikerrekin izketan hasi nintzen, beste taldekide batekin ere, eta hortik pixka bat abiatu zen mundu berria, ezta. Orduan, horrela hasi zen movida hau, gutxi gora bera. Urte luze bat izan da, lanean ongi eta gaizki pasatzen ere, baina gutxienez gaur esan dezakegu ja bota dugula, hementxe dagola, urte bateko lana, eta espero dugu harrera on bat izatea, gutxienez gustoko duen jendeak honetaz disfrutatzea, ezta? Eta mundu berria zergatik mundu berria, ezta? Mundu berria atera genuen lehen singlearen izenburua da, lehen abestiarena, eta nik banekien hori izango zela diskaren izenburua, bai ala bai. Zergatik, abesti horrek badauka nire bizitzan eta proiektu honetan badauka zer esan nahi handiago bat agian beste kantak baino, baita ere badituela, baina hau izan zen pixka bat, kanta hau mundu berria da, nire bizitzan agian puntuta parte bat bezala, proiektu honi pixkat bultzada eman dion abestia eta konposaketa, eta horregatik banekien hasieratik mundu berria deituko zela proiektua, eta horregatik abesti hori izan zen lehen atera genuen singela. Hortik aurrera, badaude 8 abesti diskan, badaude estilo,
ez dakit, hainbat estiloko abestiak, ez pop rock, osongi definitu du Ritchik orokorrean dela, baina badago, bueno, erritmo latinoak ere jorratzen ditu diska honek, badago, 8 abesti dira, eta nik uste 8 musikaldetik desberdinak direla, baina mirarik sortu duen kutsu horren barnean, ez da? Eta gu azkenean estudioan eta sortu dugun, ez? Esentzia hori galdu gabe, naiz eta nahiko batzuk desberdinak izan beste batzuen gandik. Eta hori oso pozik dago, bueno, oso pozik gaude horretaz, esan duan bezala esentzia hori galdu gabe, nik uste disko honekin lortu dugula estilo desberdinetatik pasatzea eta horrek eragingo du jende desberdinari ere iristea eta batzuei agian batzuk ez zaizkio gustatuko, baina beste batzuk bai ordea. Orduan, bueno, horrekin ere oso pozik gaude, ez? Nik uste dela oso zabala gure esentzia mantentzen. Nik uste dut, orokorrean, diska honen zu diozun bezala, jorratzen ditu hainbat estilo, baina lortu dugu nik uste dut hainbat estilo jorratze horretan edo egotea ezak nola esan. Nola baiteko muin bat, eta muin horretan pixka gure marka ustea beti ere, jakinda, estilo diferenteak jorratze dituzunean, beti atxikitu behar zarela estilo horren dinamiketara, jotzeko modura, eta horretarako nik uste dut asko lagundu digula, guk daukagun atzetiko lana edo backgrounda, ez? Ze lehen egon gara komentatzen, Zutabiok aspaldi hasi ginela elkarrekin jotzen, gogoratzen dut nik 11 urte nituela, eta zuk 13 edo 14, eta ja dagoeneko Donibaneko fanfarrean aritzen ginen elkarrekin, gero txarangan ere bai, gero beste proiektu batzuk ere izan ditugu aldenduta, baina beti hurbildu izan gara, eta beti egin dugu lan grabaketak egin ditugu beste proiektu batzuekin ere bai, eta horri esker nik uste bihurtu garela musikari nahiko aldaketak egin ditzakenak dependez estilotan dauden, eta hori abantaia handia da, ez? Gero ere bai, goi mailako ikasketak egin izena, alako privilegioak edo euki izana musikari bezala, importantea da, ez? Eta nik uste dut hori mirariren lehen lan honetan edo ongi ikus daitekela. Taldea osatu genuenean, ere bai, gure backgroundari esker, genituen eskura maila handiko musikariak, maila handiko personak, eta gainera laguna handiak. Eta kasi guk komentatzen genuen. Eske, izan dugu kasi aukeratzeko personak, ez? Zortea. Hau edo ez edo bestea, igual perfil hau enkajatzen du gehiago ezak zer, eta azkenean lan egin dugunez jende askorekin urteetan zehar, izan dugu eskumena pixka bat sortzeko talde bat, ezak nola esan, futbol taldea izango balitz bezala, ez? Hau behar dut, hau fitxatuko dut, eta hori eskura izatea izan dozu importante. Eta gero ere bai izo importante gure produktorearekin egin dugun lana, Adrian Vallejorekin, musiki estudioetan, lehenengo minututik oso harreman ona izan dugula, eta horri esker sortu dugula, hemen daukaguna, ez? Bai, hau estudios musikin grabatuta dago, Berriozarren, ikarrek dion bezala Adrian Vallejoren eskutik, gure teknikaria eta produktorea, ekoizpen lan izugarria egin duena, gurekin batera, Iker eta biok ere egon garela ekoizpen lan horretan, baino mendik gure eskerrak, eskerra beroenak, bai, Adriani ze asko lagundu dugu, pila bat ikasi dugu estudio barnean, eta beti ikasten gaude, ez da, oraindik ikasten gaude, gaur, oraintxe bertan ikasten gaude, hau egiten, orduan beti ikasten, beti aurrera, eta hori da mundu berria, guretzat. Bera bat daukaz, bai? Futbola aipatu duzu, eta kantu baten letran aipatzen duzue
bizitza basatiaren, hemen Ez, bizitza basatia ez, bizitza gurea da. gurea, bai, bizitza gurea da, basatia ere bai, esaten dute hemen Bai, bueno, ez du zer ikusirik, futbolarekin, ez du zer ikusirik, baina, bueno, bai, hor dago esaldia. Kantu horrek nik uste, maitasun kantua da, baina bai egiten diola hemen pixka bat, momentu honetan guk aukera dugula gure bizitzaz gozatzeko eta gure bizitza bizitzeko, eta askotan, gaur egun hori ahaztu egiten dugula, ez? Gaur egungo hori dinamika soziala edo da pixkat estresatua bizitzea, ezakit lasaitasun eza dago pixkat hori gizartean, eta kanta honek esaten du, zure logelan zaudela ere bai, zure bizitza bizitzeko, ez, aukera duzula eta ezakin nola esan. Bai, hori da, abesti honek diona, berez, maitasun batetik abiatutako abesti bat da, baina egia da, azkenean abesti entzuten eta norberak bere bizitzara o bere egunerokotasunera hurbildu daiteken abesti bat dela. Esan nahi dut, nik abestiak adibidez, letraketa, hasierako konposaketa guztiak nik egiten ditut, eta batzutan, nik egiten ditut abestiak nire bizitzan eta nire, nik bizitza dituan gauzetaz, eta salatu edo dena dela nik egin nahi dudana, paper batean idatzita, baina gero, abestiak gorputza hartzen joan ala eta bakoitzak, abestiak, gero hauik ja zuenak dira, orduan bakoitzak bereak egingo ditu, eta hori da baita ere gure bakoitza bilatzea pixkat gure helburua, esan nahi dut diskanekin, bakoitzak abestiak hartzea berarentzat hartzea, hori da, sentitzen duen moduan, eta bakoitzak abestia entzutean gauza batzuk sentituko ditu, beste batzuk beste bat, eta hori da pixkat ere mundu berriaren eta mirariren helburua, ez, jendeari iristea bakoitzak nahi duen modura. Bakoitza esan duzu, hemen dago, zu urko Milagros zara. Bai. Milagros, Mirari, nondik dator hori? Bai, begira. Zure ispiluan begiratu duzu taldea egiterakoan edo zer dago hor? Begira, bai, izen aldetik zergatik Mirari, ez? Beste elkarrizketa batzutan ere galdera izan da, eta, ez dauka azalpenik oso, azkenean Mirari, izena ekin ibili ginen nola, zer jarri, nola atera proiektu hau, ez da, hasieran zela gutxienekoa, ze proiektua bera zen garrantzia zeukana, eta lanean, eta grabatzea, eta ekoizpena, eta dena proiektu aurrera ateatzea, momentu batean, bai, garrantzitsua zela, izenik ez genukan eta zerbait jarri behar genion honi, ez da. Eta azkenean asko pentsatu gabe, baina baita ere asko ez pentsatzeagatik. Ze esaten genuen, honekin ezin gara egon, bizitza ezin da hau izan, ze oso garrantzitsua dien beste gauzak baditugu. Orduan, azkenean, nik sortutako edo nik hasitako proiektu bat da nire abestiak eta kaleatzeko eta aurrea ateatzeko, orduan besterik gabe, esan genuen ni urko Milagro naiz, Milagro abizena, nire emetxeagoa nire eta Nafarroako herri bat, noski, eta horregatik jarri genion pixka bat, Mirari, Milagro euskaraz, Mirari, idatzi genuen paper batean, eta ongi geratzen zela uste genuen, gainea euskal izen polit bat da, ez du herri jirizer ikusiek, eta hori, harri gera dadila, eta horregatik izan zen pixka bat, eta hortik aurrera, listo, logoa prestatzen hasi ginen, gure diseinatzaile grafikoarekin, Irantzu Agirre, eskerrik asko ere, ze berak egin du
hemen ikusten duzuen guztia, diskan diseinua, logoa, merchandising ere, ateako dugun merchandisingaren diseinuak, eta kartelak, eta, bueno, dena bere eskuti dago, duan irantzu ere eskerrik asko, eta horrela izan zen izenarena, gutxi gora bera. Nik uste dut oso kuriosoa dela, ze beti pasatzen da, hori, elkarrizketa guzitan galetzea izute pixkat, bai, izena nodi datorren edo, eta azkenean oso kuriosoa da, ez? Guretzako azkeneko gauza izan duzen, ez? Guretzako garrantzitsuena zen kantak egitea, estiloa bilatzea, estiloa jorratzea, eta askotan horren inguruan ez dizute inbeste galdetzen, ez? Eta da, zerbait neko kuriosoa gaur egun pasatzen dena, batzutan ematen duela garrantzitsuago ea nork egiten duen zer hori baino. Eta hori nahiko kuriosoa da, ez? Musikaren mundua nola aldatzen ari den, eta pixkat artistaren edo artisten irudia, izena edo izen artistikoak nola askotan baduen halako garrantzi ezakit, baduena baino gehiago, ez? Ezakit nola esan. Azken finean, gu musikaria gara, eta guk ematen diogunari garrantzi handiena, bai proiektu honetan eta bai gure bizitzan, da musikari, ez? Eta askotan, entzuten dituzunean beste artista batzuek egiten dituzten obrak, batzuk ja dagoeneko hilda daudenak edo gaur egun egiten dituztenak, batzutan gu musikari bezala, ezakit, pixkat berdin zaigun hork egiten duen zer. Nik beti esaten dut, ongi egina badago, eta gustokoa baldin badut daukan soinua, estiloa, intentzioa, objetiboa, ezakit, hori da artearen klabea, ez? Izenak ez zaitula harrapatu behar, hori da, barruan dagoen harrapatu behar zaitu, ez? Eta horren arira, pues... Bai, eta asko pasatu izan du da, estilo batzutako, taldetan edo, oso tipikoa da, ez? Estiloa izenean joatea, ez? Adibidez, hemen Iruñan eskalariak, edo kanpotik skatalites, edo ezakit, o Fat Function, edo ezakit, alako taldeak beti dute estiloa izenean, implizituki, eta guk hori ez genuen nahi. Guk hainbat estilo lantzeko aukeran genuen, eta horretarako behar genuen, gurekin zer ikusia zuen izen bat, baina aldi berean, nolabait neutroa izatea, eta, kaxa baten barruan ez sartzea. Hori zer importantea. Iker, aipatu duzu helburua. Baina duzu esan zein den zuen helburua, zein da mirari den helburua? Baitu batzuk, Bueno, a ber, gure helburua zein da lehenik eta behin gaur zen gure helburua, eta hementxe dago lehen helburua, eta oso pozik gaude. Zein da bigarren helburua? Oain, zuzenekoak prestatzen nahi gara, zuzeneko guretzat, uste dugunez behintzat oso politak izango diena, ikaragarriak, edo horrela sentitzen dugu eta horretarako prestatzen ari gara oso ongi, eta helburu orokor bat bezala esateko, hau nahi duenak, eta lehen esan duan bezala, gustoko duenak disfrutatzea, eta benetan guk egin dugun lana, hori da, bere bizitzaren parte batean bilakatzea, ezta? Hori izango litzateke gure helburua, eta horrekin egin behar genuna egin dugu. Hortik aurrera datorrena, etorriko. Azkenean nik uste dut, helburu horrek biltzen duela oso ongi, musikak gizartean duen papera, edo azken finean, persona bakoitzak eskumena izatea musika bat entzuteko nahi duenean, kasi, edo, ongi datorkionean, hori oso handia da, eta bai egia da hori dela helburu bat biltze dituena, helburu guztiak ez, baina gero, helburu espezifiko batzuk ere, esango nuke baditugula. Azken finean guk musikari bezala, guk musika gure buruan entzuten dugu, eta hori jarri behar dugu nolabait paperean edo mundu fisikoan, eta hori behar bat da azkenan artista bezala, ez? Eta nik esango nuke, ere hautaketa horrek ekartze dituela hautaketa batzuk edo aukera batzuk zintzuk erabaki hartu behar duzun zer egin eta nola egin, ez? Eta guk adibidez, erabaki dugu proiektu guztia, proiektu bat izatea erabat euskaraz, horrek dakartzan ondorioekin, positiboak, negatiboak, baina, balantzan jarriz guk uste, euskararen sustapenerako ere bai,
pues bueno, alako ekarpena egin nahi genuela, eta bueno, azkenean pues guk ere gizartearekiko eta bueno, ez dakit nola esan, personekiko alako ekarpena egitea pues beharrezkoa genuela, edo ditzakuk musikari bezala gizarteari ze ekarpena egiten diogun pensatu behar dugula. Eta bueno, badugu alako erantzukizuna, eta bueno, guk hartu dugu erabaki hori, pues erantzukizun hori pues badakigulako badugula, eta bueno, importantea da. Beraz, pues bueno, helburua mordoxka, baina batez ere, pues importanteena, gaur hemen, pues aukera izatea aurkezteko, eta bueno, behingoz, fisikoki, hemen, mundu fisikoan egotea gure, ez dakit, gure semea, ekarpen mentxe dago. Mundu fisikoa, helburua, euskara, hori dena Durangon dago. Hori dena Durangon egongo da, Durangoko azokan. hori da, datorren abenduaren 5-etik 8-ra, ostegunetik igandera, joango gara Durangora, eta gaina hemen txoain Iker eta Urko gaude, baina bueno, Mirarin 7 kide gara, momentuz, 7 kide gara, Aitor, Maitane, Odei, Pope eta Andoni, falta gira, gora eta faia, sandiara esateko, ez, 7 kide garela, eta Durangon 7 egongo gara, egon guztietan, eta ez bakarrik azokan eta gure estandean, noski, bigaren estanen ondoan egongo garela, gure estan propioan, estandean ez ezik, esan nahi dut, hori da, abenduaren 6an, ostirala, hau txenea musika gunean, kontzertu txiki bat, ordu erdiko kontzertua eskiniko dugula, plateruenan, eta hortxe izango da pixka bat gure zuzenekoen pixka trailer bat, ez da? Ordu erdiko trailer bat, modu bat ez esateko, izango dela abenduak 6, arratsaldeko 5:10 gutxitan, 5:10 gutxitan, hori da. Ordu erdikoa, orduan, animatzen zaituztegu, Durangora hurbiltzea, eta ostiralean baldin bada, eta Mirari ikustera baldin bada, askoz gehiago. Bai, eta pila bat eskertua. Ez dakit galderari dagoen, ez dago galderik. Orduan, bizitza basatia bada, bizitza basati bat opa diot Mirari taldeari. Argian. Eskerrik asko, bai, eta bukatzeko, kantak ikusiko dituzue. Baina, kantak bukatzeko aurkeztuko ditut, besterik gabe izanak, atzo Andonirekin, Faiako kidea, trombon joleak, izketan, brometan, esatentzian, izketan Emile eta txuri zego geratzen bazara, hasi letrekin, o hasi izenburuak esaten orduan. Besterik gabe, bere omenez, bukatuko dut diska aurkezten izenburuekin, eta listo. Orduan, egun hartan hasi zen mundu berria, batzuetan hotzikarak, eta gauaren argitan, zure melodietan, batez ere, bihotzak sutan. Orduan, bagaude eta bizitza gurea da. Eskerrik asko. Otikarak jarraitu. Begira, ametsak egandua zela ikustean, logela utzonetan, egunero gogortzen diren buru austetan, nago murgilduta. Ordua da, zalantzak atzera, ez datu sentitu maitatu, eta utzi beldurrak lotxak batentu. Otikarak jarraitu, azken bizi sentitu.
egun dira, talenengoaren erdian gaude. Erori salto eta korrika